Lehenengo hasiko dana da Jesus, gure referentia, Jesus, nahi duzunien. Poliki, poliki. Bueno, egun on. Erderaz ingo dut nere disertazioa. Bueno, esatera nixe aurretik erderaz esango dut. Estoy un poco tocado, porque desde hace 2 meses estoy afectado por una sinusitis seca que no sabía ni que existía, pero que yo creí que la sinusitis eran con muchos mocos, pero que me afecta a la respiración. Y el viernes vienen 15 días, sufrí un percance en casa, de la cual salí milagrosamente ileso. Como consecuencia de eso y el calor me dio una lipotimia, estaba solo, etcétera, etcétera. Bueno, espero que a pesar de todo tenga suficiente energía para transmitiros lo que pienso sobre la formación profesional en estos minutos que tengo. Para empezar, tengo que decir que en septiembre se cumplen 71 años que hice el examen de ingreso en la Escuela Profesional de Elgoibar. Era el primer curso, 54-57, donde ya Amadeo Aizpitarte, al cual yo creo que todavía no se le ha hecho el reconocimiento suficiente, consiguió que la formación profesional de Elgoibar tuviera ya un punto de partida hacia la oficialización y además creó un grupo de profesores extraordinario que yo tuve la suerte de tener como profesores. Y esos profesores a los cuales yo más tarde en una charla como este, como no sé qué aniversario era en la Meca, también les califiqué, como en aquella época estaba de moda el Barcelona, el Dream Team. Auténticos maravillas, todos procedentes de la formación profesional, la mayoría jóvenes. Hoy la habéis citado a José el Coro Iribe, efectivamente, era el mayor de todos. Y bueno, allí tiene lugar mi arranque en la formación profesional. En algún artículo que he escrito ya he reflejado que precisamente yo llego a la formación profesional en contra de mi voluntad. Bueno, contra de mi voluntad, es un decir. Yo no daba por sentado que no iba a entrar en la formación profesional porque tenía un componente que vocacionalmente no me atraía, que era el taller. Efectivamente, luego, a lo largo de mis 3 años, se convertiría en uno de mis suplicios, el dichoso taller, porque el resto de las asignaturas se me daban muy bien, pero esa era fatal. Si no es por la ayuda de los propios profesores y de un accidente jugando a pelota que tuve, que se me rompió el escafoides, lo que les dio excusa para aprobarme el primer curso, seguramente no habría continuado en la formación profesional. Bueno, yo a la formación profesional la califico con el eslogan de gracia y coraje. Hay un libro que escribió Ken Wilber, el famoso filósofo de la filosofía transpersonal, que en un momento fue calificado como el Einstein de la sociología o de la filosofía transpersonal, donde narra con ese título las vicisitudes que vive con su mujer afectada por un cáncer, etcétera. Y ese título de gracia y coraje creo que tiene la formación profesional. La formación profesional tiene gracia en sí misma porque incorpora la formación teórica, la formación práctica y está siempre en un proceso de experiencia. Para mí el conocimiento es un proceso de experiencia, no es un proceso de información. Yo creo que equivocadamente muchas veces se dice que tiene un gran conocimiento. Perdón, puede ser que tenga un gran conocimiento, pero puede ser también que tenga una gran información. Dos cosas distintas. La información, si no se practica, no se convierte en conocimiento. Bueno, esa es mi teoría. Pero es que la formación profesional, y ahí voy a centrar, ha dado como consecuencia un montón de personas que han sido luego personas tractoras en todos los aspectos de la vida social, tractoras en el aspecto económico, empresarial, tractoras en el aspecto social, en todo el mundo político, pero resulta que hoy estamos aquí gracias. A los cursos de verano. Para mí ha sido una maravilla. Yo he hecho un esfuerzo especial para participar, porque precisamente los cursos de verano recibieron un impulso fenomenal gracias a Ricardo Etchepare, que en paz descanse. Ricardo Etchepare, que murió hace año y medio y que en las crónicas que aparecieron, aparecía que falleció a los 73 años. No falleció a los 73 años, falleció a los 83. Ricardo Etchepare, precisamente, al cual le debemos en gran parte la dimensión que alcanzaron los cursos de verano de San Sebastián, el año 58 vino a vivir a casa de unos tíos en Ermua, para allí después formar parte de la Escuela de Armería. Y entonces en la Escuela de Armería, que no suele aparecer en las biografías, su primer, vamos a decir, curso académico, entre comillas, fue la Escuela de Armería. Bueno, después, Ricardo, como algunos otros que han sido capaces de escalonadamente subir desde la formación profesional a la ingeniería, a la economía, en carreras sucesivas, es un ejemplo evidente de las posibilidades que ofrecía ya inicialmente como plataforma de lanzamiento la formación profesional. Y sigue produciendo. Yo creía hoy que iba a haber aquí una serie de alumnos y casi mi idea estaba, sin casi, porque siempre me dirijo a los protagonistas, ¿no? Para decirles, si estáis en la formación profesional, estáis muy bien. Y seguir ahí, darle caña. Bueno, otro artífice de la formación profesional, aunque en este caso él no era del mundo de la formación profesional, fue don José María de Mendiarreta. Don José María de Mendiarreta basa toda su plataforma de lanzamiento, de lo cual es luego el memorable cooperativismo en la formación profesional. Primero se hace con el liderazgo de un grupo de alumnos de la formación profesional en la Escuela de Formación Profesional de la Unión Cerrajera, y después él crea la Escuela de Formación Profesional de Mondragón, donde con sus características habituales, en vez de ser el director, es el subdirector, pero de hecho, es el director de hecho. Y entonces, a través de eso, va desarrollando lo que él llamaba la formación de sus discípulos, vamos a decir, de su equipo. Y mirar por dónde, en esa evolución, hoy resulta que tenemos en Mondragón la Universidad de Mondragón. Bueno, pues todo eso parte de la formación profesional. Nosotros en Elgoibar tenemos en estos momentos, pues, Danobat. Danobat es una cooperativa en cuya gestación, a pesar de que Danobat, cuando se funda, sin personalidad jurídica, tenía un modelo social incluso más avanzado que las propias cooperativas de Mondragón. Bueno, pero luego le necesitaba la arquitectura jurídica y además otra serie de cosas como la caja laboral, etcétera, etcétera. Bueno, pues don José María de Mendieta también, artífice, uno de los artífices en Guipúzcoa de la formación profesional, es decisivo. Yo lo viví en esta realidad que hoy es impresionante, Danobat. Tengo que mencionar, volver otra vez a Ricardo Etchepare, porque Ricardo Etchepare, entre sus muchos conocimientos, tenía un conocimiento especial de la máquina herramienta. Y aquí estamos en Elgoibar, en la capital de la máquina herramienta. Y había un emprendedor que creó la revista IME, que ya conoceréis, el grupo Izaro, y este se enamoró de Ricardo y le llevaba a todas las EMOS, todas las exposiciones de máquina herramienta europeas, le llevaba consigo a Ricardo, que escribía un reportaje sobre aquella feria. Ese reportaje sobre la máquina herramienta en aquella feria que escribía Ricardo era suficiente como para decir, bueno, ya no necesito ir a la feria. Bueno, hombre, el ver las máquinas, el verlas funcionar, eso no se puede reflejar. Pero toda la descripción que hacía técnica de las principales máquinas era extraordinaria. Bueno, es una apología que hago yo de la formación profesional, porque podía relatar muchos casos como ese, y entonces, de alguna manera, también tengo que reconocer, y sí, ya termino, de que los que en aquella época transitamos por las escuelas menores, las escuelas primarias, otra serie de escuelas, y que no teníamos capacidad económica familiar para ir a la universidad, teníamos una especie de, bah, no sé cómo decirte, pequeña revancha, ¿no?, hacia el mundo universitario. Pero al mismo tiempo, eso nos dio esa capacidad, esa gracia, ese coraje para darle una validez fuerte a lo que habíamos aprendido. Y sobre todo habíamos aprendido en la formación profesional, habíamos aprendido a aprender. Y con esto termino. Será muy difícil ponerme a tu altura, Jesús. Almohadillas, si te ponemos. Bueno, yo soy José Mari Bastida, ya he aparecido varias veces. Profesor entre el año 1963 y 2004, en el Centro de Formación Profesional de Elgoibar y en el Instituto de Máquina Herramienta después, y también otra vez en el instituto. Jefe de estudios y director en el Centro de Formación Profesional durante 10, 11 años, 12 años. Así como la fabricación de máquina herramienta fue evolucionando en los años 50, 60, progresivamente, desde máquinas muy convencionales, sencillas, simples, a máquinas de alto nivel tecnológico, a partir de la creación en 1951 de la Escuela Mecánica de Formación Profesional, que se llamó así en un principio, que no fue el nombre oficial, después le cambiaron a hacerse oficial, cambiaron el nombre. Se pasó por la rudimentaria lima, rasqueta, escuadra y cartabón, que yo veía cuando era chaval, que iban a la escuela mecánica en el pueblo con unas carpetas y la regla de T a hacer dibujos. Y me preguntaba, ¿qué será esto? Bueno, pues ya me enteré. Bueno, pues de ahí también se pasó en las escuelas a realizar planos asistidos por el ordenador, utilización de autómatas programables, máquinas de control numérico, electroerosión, todo lo que iba saliendo, iba progresando. A medida que pasa el tiempo, van progresando las máquinas y va progresando todo. Y si se le empuja, mejor, progresa más fácil. El próximo desafío puede ser la inteligencia artificial. No es que pueda ser, sino va a ser. Y no solo eso, la preparación de personas cualificadas en la que el descenso de la natalidad va a repercutir seriamente. Entonces nos vamos a encontrar con una... Y hay inmigración, pero todos esos habrá que transformarlos en unas personas aprovechables, vamos. Podemos decir lo mismo de las ramas y ciclos formativos incorporados después de la mecánica, como la automoción, administrativo, sanitario, que se han ido reciclando continuamente, no solamente en materiales, sino también en preparación del mismo personal, con cursos específicos, y todo eso va en buen camino. Hoy nuestro pueblo se puede enorgullecer de los centros de la Meca e Instituto de Máquina Herramienta, complementada con la Escuela de Ingeniería en Alternancia, adscrito a la Universidad del País Vasco, que ofrece un abanico de disponibilidad para los jóvenes y también para las empresas. Esto es un valor que no sé si se aprecia en toda su magnitud, lo que tenemos hoy día en Elgoibar. La industria de nuestro pueblo lleva inscrita en su ADN el sello impreso de la máquina herramienta, porque ha girado su industria en muchísimo tiempo y esperamos que sea así alrededor de la máquina herramienta. Entonces la preparación también tiene que estar enfocada en ese sentido. De todas formas, como corre la vida, habrá que estar atentos y al pie del cañón para mantener la posición. 1955. Se promulga la Ley de la Formación Profesional, muy importante, creo que fue la más importante que hubo hasta ese momento en cuestión de formación profesional, porque unificó, bueno, en primer lugar, se crearon los grados de aprendizaje y maestría industrial. El ministro, yo tengo puesto Jiménez Díez, pero no, era Ruiz Jiménez, yo había puesto, me había equivocado. Bien. Aquí se crean los grados de aprendizaje y maestría. Aprendizaje en 3 años, en 3 cursos, maestría en 2, que después más o menos será sustituido por las FPs, que van a ser FP1 y FP2, pero cambiando el número de años. FP1 tendría 3 años, y la FP2 2 años. Yo creo que en la FP sucesiva rebajaron bastante las horas de taller, tecnología, dibujo, o sea, se hizo menos técnica, se pareció un poco más al bachillerato que impartían, vamos a ver, en las universidades laborales y tal. Había un bachillerato que no recuerdo ahora el nombre, laboral, sí. Bueno, a todo esto, en 1963, en septiembre, me incorporé como maestro de taller y posteriormente profesor de física y química y profesor de dibujo después, por oposición, que entonces las oposiciones se hacían en Madrid. De taller porque yo era maestro industrial, pero mientras trabajaba, estudiaba. Me empeñé mucho y fui llevando año a año y muy bien en la escuela de Bilbao. Comencé en la escuela de Bilbao. El primer año estaba en Bilbao, no estaba aquí todavía, pero era muy duro, sobre todo se llamaba el selectivo, curso selectivo, y había un escabeche de miedo en matemáticas, física, química y así en alguna que otra asignatura. Pero me sirvió muchísimo porque me preparé muy bien, que posteriormente en ingenieros superiores lo fui sacando casi sin estudiar, porque tuve suerte. En matemáticas un profesor extraordinario que después publicó muchos libros para la FP, la Raúl Pacheco, junto con el Gutiérrez Lazpita, que era también de ciencias exactas, y preparó, creo que de física, creo que preparó de física y química, sí, y se utilizó muchos años. Bueno, sigo. Se impartía el curso de grado de aprendizaje y de las especialidades de ajuste torno y fresadora, cuando yo me incorporé aquí. Duración, 3 cursos. El objetivo era conseguir la autorización para impartir la maestría industrial en este propio centro. Pero ¿qué ocurría? Que teníamos pocos alumnos, adquiriendo unos niveles más amplios de conocimiento e integrarlos mejor en la empresa. Además, los alumnos podían continuar sus estudios en este propio centro. En el caso me quedan dos, me queda poco, ¿eh? Bueno, resumo entonces. Sí, teníamos pocos alumnos porque teníamos al lado la escuela armería, que tenían 3 grados de delineantes, de metal y bueno, tenía 3 grados distintos, delineantes, electrónica, electricidad y electrónica, y entonces eso pues nos restaba también. Y estaban 2 centros de bachillerato. Después, a los años, nos ocurrió lo mismo, sobre el paso de la FP1 a la FP2 y carestía de alumnos. Pues bien, entraban alumnos, pero muy heterogéneos en la FP1, porque provenían de la primaria. Entonces había muy buenos que podrían haber hecho una ingeniería superior o una arquitectura, y otros pues que no tenían tanta capacidad. En el transcurso de los años pues se iban eliminando, se iban a trabajar o iban suspendiendo y iban buscando la vida. Y cuando llegabas ya al FP2 no tenías un número crítico, y eso es lo que ocurrió. Gracias a que en ese momento estaba implantándose en forma experimental los módulos, y tuvieron la lucidez, el nuevo equipo tuvo la lucidez de ir al instituto y hablar con gente que terminaba el bachillerato, se pudo conseguir, por lo menos me parece que era un módulo de mecanizado además. Pues estos módulos es lo que después han sido los grupos, ¿cómo se llaman ahora? Ciclos formativos. Perdonad, pero la edad no perdóname, se me va la onda. Sí. Se ha acabado el tiempo. Bueno, el curso 69-70 se autorizó del Ministerio impartir la maestría industrial. Y después vendrían otras cosas, el tipo está acabado, pero bueno, me nombraron director, se hicieron bastantes, bueno, ampliaciones, unos 3.000 metros de ampliación en dos etapas seguidas, bueno, más o menos continuas. Muy importante, nada más entrar en la dirección, junté a la Junta Local de Ayuda, que el alcalde era presidente, y con profesores y técnicos de la industria se hicieron una serie de reuniones para acomodar las programaciones y estudiar también la maquinaria. Y poco a poco ya está, se me ha acabado, ¿eh? Me quedaba muy poco. Bueno, Amaia, zeure txanda. Nere txanda. Bueno, ni Amaia Escudero naiz, eta une honetan nago jubilauta. Nik ez noa esatera nere curriculuma, ze estudio bat dakat edo ez dakat, zergatikan hori joango da nere mundu laboralekin joan dira nere ikasketak. 11 urtekin sartu nintzen, Colegio Santa María de la Providencia Eibarren batxiler laborala egitera. Zergatik batxiler hori, Elgoibarren ematen zaban elementala, batxiler elemental, 5 urte arte. Eta, batxilera laborala zan 6 edo 7 urte arte, eta han asignatura askoz gehiago sakagun kontabilidadea, derecho, taquigrafia, taquigrafia inglesa, inglesa, estenotipia, hor, batxiler laboral ematen zaban, asignaturak horren gainean, horren gainean. Eta handikan ja irtetzen zinen, prestatuta lan eitzeko, lan eitzeko. Baina garai haretan, en 1970, izan zan, ja, Elgoibarren zagoan, lehen esan dugu, nola da, aurrengo hizlaria nola da, esan dugu bezala, bueno, hemen Elgoibarren, un boom lanentzako ta dana, izan zan oso gogorra. Orduan, atara egin zidaten, eskolatik juteko lanera. Eta garai haretan, eitzen zan, nik ere nombratu behar dut, izenpetu behar dut, Amadet bitarte, zergatik izan zan nere lehenengo jefia. Sortu zan Asociación de Constructores de Máquina Herramienta, ACME. Eta hasi nintzen han lanian. Baina gero, 1980, ochenta, los ochenta, ze gertatzen zan, krisia dela, eta ban, itxin zian Elgoibarren, eta toki guztietan, enpresa pila bat, eta paroan gelditu nintzen. Paroan gelditu nintzen, 11 urte lana egin da gero, Baina, claro, ni orduan ama, 3 urteko neskatila nakan, eta mutil bat, urte batekoa esaten nuen, bi urte paruan, de primeran, umeak egoteko, umeakin egoteko. Baina gero, hasi nintzen berriz, ja, el gusanillo, ez nuen egon bi urte paruan. El gusanillo ni lana egin behar nuela, eta hasi nintzen, ordezkapenak egiten enpresa pila batekin, kooperatibetan, zera administrazioan, edozein tokitan. Baina, konturatu nintzen, gero, ez nintzen ezin nuen jarraitu zeatikan, nire ikasketak ez zian nahiko. Orduan, erabaki nuen, eitea, mekan, nola zan izena, orduan, técnico especialista en gestión y administración de empresas. Baina egunez, Eta gainera koinziditu nuen bigarren urtean nere alabakin, antzen eskolan. Eta egin nuen, eta oso gustora. Osea, ni 45 urte nakan, baina gustora. Jendeakin, gazteekin, diferentzia edadekiak 30 urte, nerekin. Baina ni gustora egon nintzen. Eta, claro, eta mekan, ordu horretan, zuzendaritzak, sakan con espíritu innovador beti bezala, ez, NFP, egin zuten, programa bat de emprendimiento. Zegoen barruan un programa de emprendimiento eta proposatu genion 3 ikaslei, prest geundela, egiteko enpresa bat, euro lagunduta, eta bere, baliakintzat ere berak ematen zigun, izan zan enpresa bat de marketing telefónico y de atención telefónica, oso nobedadekoa, bueno, eta 3 neska, ni eta beste bi, orduan, orduan, baina eurok ematen ziguten ere bai, formakuntza, enpresa hori, mekak eman ziguten 3, osea, bereziki, eta egin gendun, egin gendun 3 kurso oso bereziak, como, curso como emprender un negocio, hori izan zan pixkat ikusteko enpresak, ze tipo mota de sociedad, ayudas de la administración, nola tributatu, seguridad social, eta hori dana. Gero beste kurso bai, ja, bereziki al producto que nosotros íbamos a vender o al servicio, producto de servicio. Que íbamos a vender curso de acogida y recepción al teléfono de marketing telefónico, Ramón Sagarra edo zein zan, eta gero master bat ere bai, larunbatero, orduan ni joan nintzen larunbatero mekara egiteko un máster de 72 horas de dirección empresarial para pequeñas empresas. Eta en el 94 Deitel, jarri genuen izena eta sortu izan. Mekaren zuzendaritza esker. Eta en el 97 gainera eman ziguten el premio a la mejor empresa de servicios de Gipuzkoa. Gaur egunean Deitel jarraitzen du. Ni ez nago hemen, ni ja en el, ni joan nintzen, esango dut nola joan nintzen, eta baina Deitel jarraitzen du. Nere bi neskakin hasi zinean jarraitzen dute. Oin hasiko naiz beste historia batekin. Beste nere lanakin lotuta eta nere formakuntza ere lotuta. Deitelen IMH izan zan gure bezero garrantzitsukoa, en atención telefónica, organización de eventos, zeratikan organización de eventos ere sartu genuen, servizio bezala, zeratikan, bueno, ni pixkat diputazioan egon da gero, esperientzia nakan, eta enpresetako, eskaini genuen eta egiten gendun ere bat, organización de eventos ere bai, enpresetan, administrazioan eta hemen I M H. Bi minutu, segitxuan. Eta, han, ja harremanak ni I M H-ekin nakan, pila bat. Orduan, behin, de repente, egin behar nuen ni, zera, evento bat organizau, para la administración, en el Kursal, inaugurazioa, eta dana egin behar nuen, eta, ni frantsesa eta ingelesa ikasi nuen batxilerrian, baina, eta egin behar, joan behar nintzen Bruselasera, egitera zeatekan, el centro de empresas europeos zegoen Bruselasen. Eta joan behar nintzen bileretara, con mi nivel de francés, petxe, eta etorri nintzen I L S-era, hemen hizkuntza eskolara, Industries Language Services, nahi nuen ikasi frantsesa un curso rápido, rápido, porque ni Hombre, nin banakien zerbait, eta bueno, nire puñetera ibiltzeko, eta bueno, ba, hori. Eta IMHko zuzendaritzak proposatu zeniaten, a ber, prest egongo litzake Industri Langile Services ILS, ba, hartzeko. Zuzendari bezala, eta pixkat, ba, beste hori da, bueno, Industri Langile Services da, lehen Josean esan duen bezala, hezkuntzak ematen du, hezkuntzak eta servicios de traducciones ere bai. Baina ez bakarrik IMH-en, baina enpresetan ere bai. Baina, enpresetako klaseak ez zian hain esto, eta orduan behar zuten, ba, pertsona bat bultzatzeko hori pixkat, ez? Enpresetako, hizkuntzak eta dana. Eta orduan, ba, en el 94, hasi nintzen en I L S-en, oso gustura izan, eh? Eta I L S-en, nola, zuzendaritza bezala, ere, en esto, ni beti formakuntza egon naiz. Egon naiz. Hemen, egiten nuen kurso pila bat. Sobre, nahiz eta garai haretan zan Euskalit, gestión de procesos, kalitateko eta hori kurso pila bat egin naban. Hori ere, ba, nire izan da formakuntza bezala. Eta I L S-en gustora, ere bai, nik danian egon naiz gustora, eta, ja 1017an jubilatu egin nintzen. 17 urte hemen, eta lehenengo aldiz hemen nagoela gaur. Beti egon naiz hor. Eta ja eta hori, eta ja bukatzeko zer esango du. Niretzako, osea, mundu laboralian, baldin bazaude, eta FP, niretzako FP, izan da, osea, bultzakada pila bat, eta ez bazaude, ikasketan sartuta, paruan gelditzen baldin bazera, eta etxean gelditzen baldin bazera, adios. Ni beti egon naiz zeo zer ikasten. FP edozein gauza. Eta euskeraz ere ikasi nuen, <laughs> Eta hola izen, orduan, niretzako da, esker pila bat a la FP, a la formación, a MECA, al IMH, y estoy contenta conmigo misma. <laughs> Eta nere gizonakin ere bai, hor dauka. <laughs> Bestaldera, Josean. Josean, bestaldera. Bueno, egun on, Alfredo Etxeberria naiz. Bueno, Joseanek lehen azaldu du nere gorabeherak nondik norakoak izan dian. Jesus hasi bazan, bere bueno, lanbide heziketan, Jesusenkin hasi bazan lanbide heziketa Elgoibarren, bueno, gu izan ginen, igual ez azkenak, baina bai igual azkenetakoak, mekanika eman zana mekan, goixan. 80garren urtia inguru izango zan, gutxi gora bera. Ez, ez gehiago, gehiago, 83 edo, bai. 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 Eta, bueno, orduko egoera ikusteko, 50 hasi ginen lehenengoan, eta bik bukatu genuen, bosgarren maila. Osea, 5 urte zian, 2 eta 3 zian, FP bat, FP, FP, lehenengo eta bigarren fasiak, 5 urte zian, 50 hasi ginen lehenengo mailan, bik, bukatu genuen ikasturte guztiak. Ni eta Andoni, gaur hemen falta dana. Eta gero hemen behian dauan, esaldi hori, ados nao esaldi horrekin gustatzea eta, osako esaldi politxa dia, baina pixkat azkeneko hitzak, talent hitz horrek kezkatu itxen hau. Kezkatu itxen hau zergatik, adibidez, hemen patrozinadoreen artean dau bat, Mancisidor, Mancisidorko Javiak, bigarren kursuan utzi zituen ikasketak. Eta joan zan autoak saltzea. Eta gaur egun badakigu ze motako enpresa dan, Mekanizados Mancisidor. Nik uste dut, Elgoibar eta Mendaro artean mekanizatuan izango da, ez, agian garrantzitsuena, baina garrantzitsuenetakoa bai. Orduan, Europa esaldi mailan ere. Barkatu? Europa mailan ere. Europa mailan ere bai. Gero, hortik kezkatzen nauena da, nolabait, talent hitz hori ezagutzara murrizten bou, Horrek kezkatu itxen nau. Baina gaitasunera eta gaitasun baikorrera lotzen badu, horrekin ados nago. Nola etorri nintzen ni lanbide heziketara? Bueno, nire EGB-n 8. maila oso alrebesa izan zen, osasun arazoengatik ez nun eduki, 3 edo 4 hilabete kale egin nun. Eta bueno, orduan, bukatu nunean 8. maila, ba, bueno, hor bazagoan bitarteko ikaste urte bat, EGB eta FP artean. Eta bueno, ba, hor ibili nintzen. Eta gero, egia esan, lanbide heziketan izan zian 5 urte ni oso gustora egon nintzen. Oso gustora egon nintzen. Eta nik ordutik hartatzen irakurketa, aurreko ponentiak aipatu du zerbait, nik uste dut lanbide heziketak lortzen dabana da, ezagutza edo teoria hori eta praktika, bateratzea. Hau da, ikasketak tangible bihurtzea. Hau da, ikasten nahi geran hori, gero errealitateakin, lotzia. Orduan, horrek nik uste dut ematen diola, aukera, ba, pertsonak bere, ahalmen edo gaitasun guztiei, guztiak, ba, mahai gainean ipintzeko, lantzeko, eta, nolabait, ba, bai hori, lantzeko. Gero, bueno, bukatu nitxun, ikasketak, claro, 14 urtekin lanbide heziketan sartzen zanean, zuk ez, zergatik sartzen zea lanbide heziketan? Nik 14 urtekin usten dut, nahi nabana zan bidaiatzea. Gero, ez dakizu ze nahi duzun ikasi. Baina lanbide heziketa bukatzen zunean, ja 20 urtekin, 22 urtekin, ostras, orduan zure buruari bai galdetzen diozu. Eta nik nahi dutena izateko, prest nago ero zerbait falta zait. Orduan, lanbide heziketa bukatu nuenean, nik soldautza egin nun, hor ere azkenetakoak izan ginen, soldautza egiten, eta soldautza bukatzia zauala, nik nire buruari nion reflexioa zan, nik ikasi dutenakin ez dakat nahiko, nahi duten ogibidea edukitzeko. Ni nahi naban, makina errementako tekniko, komertzial, arlo hori lantzea nahi naban. Hortatik bideratzea nahi nuen nire bizitza. Orduan, zen, jo, niri ingelesa falta zait. Ematen genuen lanbide heziketan ingelesa, baina bueno, Rejo ez dauan ez hemen, zero. Orduan, bueno, eukin nuen aukera Inglaterrara juteko, hasiera baten urte beterako joan nintzen, eta gero suerte eukin nuen, eta bi urte geratu nintzen bertan. Jun aurretik, Inglaterrara jun aurretik, eta hor dago, marraztian, la importancia del dibujo, aukera eukin nuen ezagutzeko han enpresa batera joan nintzen, Moss Machine Tools enpresara joan nintzen, Leicesterren, eta aukera eukin nuen aurrez, hango gerentia ezagutzeko, Bilboko ferixa baten, orduan Bilboko ferixa urrian egiten zan usteot, eta galdetu zian, ze moduz ingelesa? Eta, zero. Eta haren erantzuna izan zan, tranquilo, lasai. Imaginatzen naiz, marrazten dibujoan ondo ibiliko zehala, gero ulertuko zeate. Eta nolabait, hola izan zan, lehenengo nik ingeles eskasa nakan bitxartean, ba, bueno, nere harremana hango lankidiekin, bai mekanizatuan ero montajian, ba, hasieran, ba, marrazketa asko erabiltzen genuen. Gero zan komunikazio iturri bat. Lanbide heziketan zehar, nik dakaten irudia garai hartako maisuena, oso ona da. Osea, niretzako eredu izan zian, zeatikan zorrotzak zian, batzuk beste batzuk baino gehiago, baina zorrotzak zian, profesional onak zian, eta ikaslia ezagutzen zaben. Ikaslian gabeziak, gaitasunak, ahuleziak, kapazitateak ezagutzen zituzten. Zetan zabizen ondo, zetan zabizen gaizki, eta nolabait, nik uste dut saiatzen ziala bideratzen, bakoitzan gabezia horiek, ba, gabezia horieri, buelta emateko, ez? Askotan aipatu du, teknologiako maisua, Perez, baina Perezek ez zekan inolako erreparorik garai haietan, atzaldian aukeratzeko ikasle pare bat, ero lau, ero bost, ero ikuste zitxuna pixkat ahul zabizela, zeozerrekin, eta atzaldian berak ematen zitxun partikularrak. Goizian emandako gaien inguruan. Orduan, nik horri garrantzi asko ematen diot. Orduan, esan dutena, talentua, ezagutza eta gaitasun baikor hori. Lanian hasi nintzanean, bai, Iturri Estankonan hasi nintzen lanean, Iturri Estankonan, bazegoan, badago historia bat oso politxa, 3 urte egon zan irekita, gero itxi egin zan inbertsio oker batzugatik, baina, Jose Estankona, Jabia, ez, gutxi batzuk jakingo zue, eta igual ikusi ere bai, bai, bi, hiru ere bai, ez? Hiru ere bai. Hiru ere bai. Berak, eta hori Jesus Bilbaok jakingo dugu historia hori, berak, gerra ostian, bi kotxe produzi zituen, bi kotxe, Durangon egin zituen, bere tailerrean eta bere eskuz. Madrilen aurkeztu zitzunean, Madrilen ipintzen zioen baldintzak ez zituen onartu, eta makina erraminta, ekoizle bihurtu zan. Eta, Duñetu Estankoko makinak ikaragarrizko makina zian, ikaragarrizkoak. Horrekin esaten nahi dutena da, gaitasun asko egon da, jentiak gaitasun asko ditxula, eta nik uste dut gaitasun horietan sakondu behar dela, eta, maisuak nolabait ere edukixen aparte gai izan behar diala, topatzeko ikaslien, gaitasunak indartzeko eta, ahuleziak, hau gabez, limite horiek, nolabait laguntzeko, gainditzen. Gero egon nintzen 5 urte, bueno, gero, Duñetuere Estankona itxi zanean, pasan nintzen hemendikan ere, kursillo baten bat itxera, eta gero ja ona elektroluzionen hasi nintzen, suerte eukin nun hor, bitxartian Guaskorren egon nintzen ere Zumaian, hau ez zitzaidan gustatzen, elektronika gehiegi zakan arek, eta han ez nagoan oso gustora, eta gero ona elektroluzion. Gaitasun baikorra, ausarta, zenbat, aberixa, elektroniko, elektriko, konpondu behar izan du munduan zehar, munduko beste puntan, elektronika eta elektrizitatei buruz zero jakinda. Telefono bitartez, ero orduko fax, ero marrazkixen bitartez. Ausarta izan behar da bizitzan. Ausarta izan behar da, eta nik uste dut ausarta izatea eta baikorra izatea diala bi balore, nolabait erakutsi ingo beharko ziala eskolan, ero behintzat, saiatu, lantzen. Gero alkateta etorri zan, gero, Bidegi etorri da, oin bertan hau, eduki zialo desberdina dia, eduki zialo desberdina dia, baina, nik uste dut garrantzia dakala, ni beti eduki dut, beti eduki dut bide lagun eduki dut beti, jabero bat. Nik uste dut jabero daramala nerekin 35 urte. Jabero honek. Eta jabero honek dio, joder, ja piztiak ere fallatzen du, con cada máquina un nuevo amigo. Hau Kondiako jabero bada. Urban Kondek bere egunean atera zaban, con cada nueva máquina un amigo. Nik uste dut, sekula, entzun duten, ero errealidadia, aipatzen da, osea, eslogan onena dala. Zergatikan, honen eman behar diogu, hau da, makina, bale, ikasle bat makina bada. Pertsona bat makina bada. Alkate baten herritarrak makina dira. Bideiko autopistako erabiltzaileak makina dira, pertsona dira, baina beraieri eman behar diezun, beraieri zor diezun atentzio guzti hori, bai, lagun bat eman behar diezun berbera da. Osea, reflexio moduan, historiari buruz ez dut asko hitz egin, hemen eduki ditugu ponente bikainak historiari buruz, Baina bai gustatuko litzaiake lanbide heziketa bat ez bakarrik ezagutzan oinarritzen dana, baizik pertsonen gaitasunetan eta ausardia eta, bueno, hor dauden balore batzuk baliozko pertsonak egiten gaituenak, sin más. Ondo. Bueno, oin ni bentaje daukat. Nere denporia niretzako da, oin. Bueno, Jesus Mari naiz. Eta nik kontauko dut pixka bat nere historia zela izen da. Hasieran betiko moduan, nazio noletan hasi ginen estudiatzen, da handik urten, da Pilarra joan nintzen. Pilarretikan pasau nintzen, Eulogio Estarta Zimako etxa lana zela itxen zamanan, ba, claro, han ere bentaja batzuk jau zen, porque etxean esatekan, diru asko ez txauen etxean, da horren zan, han etxo patzen zer, esan liburu eta emateko eta hara joan nintzen. Baina azken urtia inaban Mekan. Amaitxu baino lehenago, Eta Mekan amaitxu, porque, claro, guk ezin batikan, examinak itxi ginen hemen. Eta beti beldurra ukitzen zuen, hori jo, kau, beti igual, joditzea jauken neri, txa, holako rollo, gure artean holako rollo egoten ziren. Eta azken urtea, esan jaen, bueno, hobe dizu, Mekara joatea eta han amaitxu. Eta, bueno, etorri zan da hemen amaitxu neban. Eta gero, Mondragon joan nintzen. Eta Mondragon neban maestria. Hori izen da nere bidea zeladek, eskoletan, ez? Baina bai markautu, neri asko markatu ziren bi maisu. Bata Nikasi Andonegi, oso erratza, gauzak esaten da hartzen. Eta beste bat izan zen Julia, de dibujo, hemen zegoena. Ba hori ere markau zian, baina ez, momentu hartan, baizik ere Mondragon joan nintzenean, jo, gu ginen zen, bueno, sei bat kilometro lehenago, hango eskolia ematen zabena dibujuana, guk aurra inda egin nuen dana. Orduan zen, koño, hain eskaxa ez dek hori, gizon hori. Eta horrek izan ziren pixka neri markau ziena. Baina markau ziena gehiena, izen zen, gau, hemen nazionaletan, el saber entra con sangre, pixka bat holako pasauen, egurra eta gainera beti bullaka. Eta Pilarren ere bai, topau naban hori. En cambio, joan nintzen nien zimera, haura desagertu izan totalmente. Han mimo egiten zien, lagundu egiten zien, da gauza asko. Eta hori ere marka egiten du. Bueno, ba hori da pixka bat, ni, gero handik urten da, Mondragore esate egon nizuen, porque Anton Bergara hemen dauela, haura ni baino lehenago joan zan, da ondo itzen zan berba Mondrago, eta horretxik ere joan nintzen, baina importantiena izan zan, han lan egiten zendun da pagau egiten zendun eskolia. Eta kau, aitzazenak esan jan, bueno, ba, aipatzen mo joan ari, baina bestela lanea. Eta horra joan ginen, eta horra egin neban, Mondragon, 2 urte. Eta etorri ginenean orduan, ez zegoen buruko lana topatzeko. Lana zegoen, mordu bat, eta tailer guztia zauzen, maestro industrialen zain. Baina, Mondragon esatu nahi joan, Harimendiarrieta. Eta, bueno, hari ere entzun nion, pare bat konferentzia, eta, bueno, banaukan holako. Eta gero ere, etxeko bat zegoen, Eguzkin, lanien. Eta nire arreba, Maria Jesus, ba, urte bat lehenago ere, dano baten, ez, Eguzkin orduan, baina sartuta zegoen. Baina han buruko mina zegoen dirua berriro. Ba, kau, 60.000 peseta balio sartzea sozio, eta gure etxean ez zegoen. Eta akordatzen nuek, Industrias Metala. Tio, bai. Berari, han joaten nintzen lan etxera, pixka dirua ata, eta makina garbitxu, eta holako gauzak egiten. Eta no haua, eta bo, txe, zimara, baina dano batea nahi du joan, baina ezin dut, ez dago dirurik eta. Handik bi egunera, amak esan zien, ei, dirua bau. Osea, que garbi neukan zein eman zegoen dirua. Eta bera izen zan, sozio fundadora Dana Batekoa. Bereak urten zan, eta industria metala montau zan, baina niri eman zien dirua dan horretan sartzeko. Eta sartu nintzen el año 70. Eta lehenengo gauzia egin nabana, han orduan ohitxura izan, bat etortzen zanean, ayudante beste bat egin, ikasteko montajien ipintzen zen. Eta nik ikusi naban, ez, Lazaro Ziarda, veterano bat, erakutsi ziena, mekanikin dekoten, jakiten dutena, berak erakutsi zien orduan. Eta berekin egon nintzen pare bat urte, eta zela maisu, ofizinatenik maisuek ez zauzen, maisu industrial gitxi, ba, Biazabala bat eskatu zien hara joateko. Ni ez naban nahi. Ni nahi naban mekaniko urten, ez da, Barcelonara eta Madrilera eta makina martxan ipini, jo, ba, hori alizinte gehiago zegoen niretzako. Eta akordatzen naiz, Lazaro Ziardak, itontu zer izen hemen txaketa duen hobeto bizi dek eta joan ari horra. Eta horrela sartu nintzen ofiziatenikan. Ofiziatenikan sartu, eta hasi ginen kontrol numerikoa bila, eta etorri zen Demorizek ekarri nuen makina bat eta fusilo egin nuen. Eta ni orduan ayudante izen nintzen, ba, Carmelo Loyola eta horrez zituzen diseinadorak, eta haren ba, nik krokisa itxen, da fusilo egin genuen makina gutxi bera. Kablia ere iguala, Fotografia eta hau iguala, horrela izan zen. Eta gau, hasi ginen montatzen, eta laurogeixan, bai, laurogeixan izan zen, ez dut horri izan zen, Madrilen saldu bihu kontrol numerikoa, bai, hara joan biz. Jo, ni Madridera, orduan 27 urte, neukan. Ez, 29 urte. Madridera ni, jo, ba, bueno, Andrei izan nion da, pff, aurrera, eta pentsau ere ez da, bueno, baina azkenean joan nintzen. Eta Madriden egon nintzen 2 urtean kontrol numerikoa saltzen. Eta hari neri, are 2 urtearen neri zabaldu ziren, asko la mente, mordua. Porque, claro, zu Elgoibarren zagoz, eta pentsatzen duzu, ba, Elgoibar dala mundua, eta ez. Hor kanpoan jende asko dago, asko dakixena, eta relazioak personalak orduan oso onak itxun. Baina 2 urtera Andreik esan zidan, bueno, ni Elgoibarrean ixa. Zuek egingo zuen duzuna, ba, bueno, ba, Elgoibarra bisok. Eta etorri nintzen hona, eta berriro ofiziaterik gara. Baina, ba, ez dakit urtia zein izango zen, da orduan hon zan, claro, dana baten pieza guztiak bertan itzen ziren. Mekanizaua, eduki zegoen, mekanizauak Anton zenbat eduki zituen, isia egun bat lanian han barruan. En la época álgida, baina laurogei bat pertsona sozio mekanizauen zauzen. eta orduan esan zen, bueno, pieza txikiak kanpora atara, eta orduan esan zien, bueno, bai, urtein hortik eta tailerra topatzera. Eta bueno, nik tailerra topatzen, da hemen eta claro, gerria neukan beti etxekoekin. Lanak kendu biaiak, holako gauzak ez. Eta han egin naban, ba, este, ba, 8 bat urte hau. Claro, baina zu, kanpoko lanekin, ba, claro, fundizioa, txapia, ba, manejo handia zegoen. Eta gainera bertan, epoka hortan, kanbixuen ginen de makinen serie a makina de traje. Piezia itxeko, orduan Toyota etorri zan, eta kontrolen bikula. Eta hori naban, urte bila, gerria aukin naban pixka bat nere jefiekin, da, buf, han, folioia eta berri ofiziaten iga. Castellauta, bialdu zien. Eta honitzan para bat urte, eta jo, ba, asamblea baten presidente egin zien. Hori 2000 no zen. Presidente egin, eta honitzan 14 urtean, jubilo berte. Eta han ere, esperientzia ona izan zen, porque han kanpora zen urtetzen gehiago, eta dana bataia hasi zen erosten enpresa batzuek, kanpoan. Ingalaterra Newman erosi zaban, porque relazioa oso handixe zeukan con Rolls Royce. Orduan guretzako oso importantia zen. Eta gero Oberrek zegoen Alemanian, eta eragiten zuen rectificadorak. Baina, claro, gu pentsau biok, gu erosteko enpresa kanpoan, pura quiebra, Osea, zorrez beteta eta horrela zauzen, horregatik, kapazitatea egin nuen erosteko. Eta, claro, M C C-k ere laguntzen joan asko. Bai, soporte aldetik eta horrela. Hori esperientzia hori niretzako oso ona izan zen. Jendia zautu, desberdinak, Ni inglés, te diría inglés ni alemana, baina bueno, con el tema de los signos de los gestos y tal, ondo arreglatzen nituen. Eta hor ere esperientzia oso ona eduki neban, eta gero mekanizauan hartu ginoen determinazio bat, mekanizau atara dana batetik kanpora eta Goimek kooperatiba berri bat sortu. Han ikusi nuen joan folio gehiago sozialki. Baina horrek dan horrek niri aberastu die asko. Eta niretzako relazio guztietan, relazio personala diez balixo dabenak. Zu joaten zara saltzera, bai, dana bat izango da saltza dana, baina saltzen dauena zara zu. Eta zu relazio personala egon itxen bozuz, hor lotuera handixe itxen dezu. Eta erraztasuna normalian etortzen da. Eta bai, zozuik ere bai. Zozuik egin bezala, entzun, eta hoxe izen da nere bizitza, ez dut ningun... Eta bain, bajo pilota ondo nabil. Lasai, lasai, baina gauza bat esan bidet, hemen, ezkarrien daukatena, hau izen da el alma mater del grupo Danobat. Grupuena ez, baina Danobatekoa bai. Fusio egin zanean, Eguzki eta Danobat, hau zan presidentia. Guk zorra handixe daukagu, berari, porque hau era el gran impulsor. Jesus, gran impulsor. Un proceso de experiencia. Eta gero joan zan, a, zela dago, a la industria privada. Baina pixka kopixi ere grupoen egin zaban, eh? El grupo Mualjaldi da horra montau zituezen, eh? Baina bai, nik berari beti eskertuko diot, porque claro, fusioa ez da hain erratza, itxen, eh? Ez da erratza, porque bakoitzak nahi du bere poderioa, utzia. Eta gero fusio gehiago etorri zen, Galdekoak ere gurean etorri zen, Starta gureana, eta horrekin ba, indarra hartu genuen, da gero ere Anton Etxeberria grupuan ere bultzaile handixe izen zen, hortarako, eta horrek izen diez nire bizitxok. En una fusión hay que fusionar culturas, culturas de empresa. Sí, pero hay personas. Y evolucionar la cultura de empresa es más difícil que mover un monte. Bai, bai, hori da, eta gero pertsonekin. Bai, bai. Bueno, bai. Ya está, amaitu dut, eh?